Aitile permisoan egon zan, aitile Santi Alberdi, Santi Alberdi aretan una baina. Etxien egon zan, Madalena bizi zan, eta ba, ziren ahotsak eta hasi zirenien bere amak esan otzen, ba, tranquila egon zan, tiz, bueno, oien egon zan, tranquila egon zan, egunero zarata entzuten da, ez da ezer pasetan. Baina landa be, ez dakit, zozer pasa jakon, urretu jakon, zozer txarra pasa bizana, edo jantzi eta kalera orta ban. Eta kalien egoala, ja, Madalenatik gorantza, hasi ziren bombak eta... Eta orduan, eze ban gorantza hein, hau da Madalena inguruan geratu zan, eta bueno, bombardeoa amaitu zanean, dana geldi egon zanean, ba, gorantza izan eban, eta antza danez berak kontetaban, ez dugu batzen medikoaren izena, berak izena esateban, antza mediko bat ibili izan, ba, jendea eskatzen, ba, eskombroak eta kentzeko eta jendea ataratzeko, ez? Baten bat bizirik badegoan, ba, ez dakit laguntasunen bat edo moteko da gizonak antza eskatzen, ez hombrez, hombrez eskatzen. Eta, ba, lan horretan ibili zala, ez era, Elizpe inguruan, ba, Andramariko Elizaren eskombroren artean. Eta, ba, ez, jendea ataratzen, eta bueno, gorpuak eta saurituak ataratzen. Eta, no, bueno, gogorra du bai. Eta arratzaldekoan? Arratzaldekoan ez bata ez bestea ez ziren egon. Nire amama joan zen familiziagaz, garaizarren eukien familizie, da arratzaldeko gombardea bertatik ikusi egin. Eta gero ja bilgorantza alde ja bien familizie eukien bebaiten bilgon eta bertara joan zen. Eta bilgon kontutaban amamak karo bombardeo batzuk betoka jako zen ez Bilbon, da lakitatiban, antza egon zen zera bat, refugio bat eta berretara sartzen zirela. Eta ikike, ba, amatzen, neuken familizia baite, eta bertat, ikusi egin, eta suposatzen dut urrango gunetan, ja, frentera jongo zala,